Kaixo, hementxe gaude, mindfulness taz, ariketatxo batzuk. Mindfulness ariketak edo guazen hitz egitea, pixka bat mindfulness. Eta hontan gustatuko litzaidake hitz egitea edo esatea nola funtzionatzen dugun. Interesgarria da jakiteko nola erreakzionatzen dugun bidean, bizitzan. Bidea eta bizitza gauza bera. Hau da, begiratu hau. Zerbait estimulo bat sartzen danean, nire buruan sartzen da, eta buruan sartzen danean momentuan, pentsatzen dudanean momentuan, sensazio fisi batzuk ere agertzen dira. Parean doaz biak. Hau da, buruan sartu, ebaluatzen dut, eta momentu berean sensazio fisiko batzuk agertzen dira nire gorputzean. Momentuan. Dena batea dejor, koemergentzia erderatz. Eta zer gertatzen da, sensazio fisiko hauek. Goxoak balin badira, gustatzen zait gauza hori. Eta orduan, hurbiltzen naiz. Eta ez balin badira goxoak, edo kontrakoak balin badira, orduan, ez dut nahi hurbildu, alde egiten dut. Eta kuriosoena da, guk erreakzionatzen dugula. Bizitzan beti barruan sentitu dugun goxo ez goxo asunto horrekin. Zer esan nahi du horrek? Gaudenean bizitzan edozein gauza, eztabaida bat, zerbait gertatu da, eta momentu horretan, guk uste dugu hasten gara pentsatzen hau logikoa da, ona da, ez da ona, ere egiten dugula. Minon, batez ere egiten duguna da, ez zai gustatzen, kendu hemendik. Gustatzen dait, eman hori, eman, gehiago nahi dut. Eta interesgarria da jakitea horrela funtzionatzen dugula, bizitzan zerbait etortzen danean, buruan pentsamendu bat etortzen danean esateko, arna sartu, jakiteko, berez zer dago hemen azpian, eta ez erreakzionatzen momentuan, ona, eman gehiago, ez du nahi, ez du nahi, baizik eta arna sartu eta zan, hau, interesgarria da, ez da interesgarria, bide hau interesgarria da, ez da interesgarria da, erreakzionatu ordez, erantzun. Bizitzan erantzunean datza lana, ez erreakzioan baizik eta erantzunean, zer erreakzioa da automatikoki bizitzea, eta erantzutea da denbora bat ematea, arna sartzea eta erantzun bat ematea.